Albistea 2.0 da, gure 22. saioa, eta gaurkoan gure atzean ikusten dugu Negroponte jauna, izan ere Twitter moda pasajero bat dela esan du, eta horren inguruan hitz egin nahi dugu hasiera batean. Bai, eta horregatik galdera bat botako dugu gaur hemen, zertarako Twitter? Eta nahi genuke programa ikusi eta Facebooken zuen iritzia ematea, ea Negropontek esan duen hori, behin hola mundu digitala liburu atera zuena eta gerora liburu hartan esandako guztia bete denez, ea hau ere moda bat izango den eta modak finkatuko duen noiz hasi eta noiz bukatu. Guk geuk sarri erabiltzen dugu Twitter, Albistea 2.0 saioak ere Twitter baliatzen du, telebistako saio honi buruz beste gai batzuk abian jartzeko, eta gaurko galdera hori da, zertarako Twitter, eta erantzuna guk geuk emon beharrean zuek eman beharko diguzue gure Facebookean. Zuretzat, zertarako Twitter, Galder? Niretzako Twitter aktualitateaz enteratzeko, gauzak azkarrago komunikatzeko, eta azken finean elkarrekintzarako edo jendearekin egoteko balio du. Baina, esan bezala, zuen erantzunaren zain gaude, zertarako erabiltzen duzue Twitter? Badakizue, sartu Facebooken eta eman zuen erantzuna. Eta galdera hori eginda, beste galdera bat egingo dizut, Galder. Ze giro dago gaur egun Euskal Herrian? Giro nahasia, azte honetan, denetarik izan dugu, baina klimatologia edo meteorologiari buruzari gara. Izan ere, aurreko baino nintzen Donostira argazki batzuk egitera, eta igo nituen Flickrrera, eta ikusi dut, ez naizela bakarra izan hori egin duen, hori ikusten ditugu intxaurrik eginiko argazki batzuk, beste egile batzuk eginikoak, baita ere YouTubeen eginiko bideoak, gehien bat Donosti, Zarautz, ikusi izan ditut getxokoak, eta atentzioa ditu dit nola jendeak berehala igotzen dituen argazkiak, berehala sarera igotzen dituen bere baliabideak, eta nola egiten dituen bideoa, kasu honetan adibidez, Zarautzen itsasoa Malekoitik gora igotzen, bideo goizeko 7 igotzen eta goizeko 9 ja sarean zegoen. Bitxia da hau, tendentzia hau. Bai, eta eguraldiak ere eta egunerokoak balio dute sare sozialen bitartez eta gaur egun ditugun tresnekin, horretaz baliatzeko. Eguraldiak azken finean balio du, egunekoa komentatzeko eta eguraldiak berak jario desente dakar komunikabideetan, baina baita ere sareko tresna berrietan eta alde horretatik gaurkoan saiora ekarri nahi izan ditugu argazki eta bideo hauek guzti hori ikusteko. Ikus dezagun hauek zer moduzko olatuak arte dituzten. Baina ez dugu bakarrik eguraldiari buruz hitz egingo, igogailuetan bezala, izan ere egun hauetan jardunaldi garrantzitsu batzu daude Miarritzen, ezta? Bai, TED Basque Country burutuko da aste honetan Miarritzen. Izan ere TED dira olako jardunaldi edo topaketa berezi batzuk. Hauek ere Kalifornian izan zuten hasiera, eta guk Kaliforniako horrelako jardunaldi batean ikusi genuen Euskaldun Amerikar bat aritu zela, Carolyn Phillips, eta berari begira eratuko gara oraingoan ere. This kind of hurdy-gurdy takes anywhere from 3 to 5 years. It's made by specialized luthiers, also in Europe, and it's very difficult to tune. So, without further ado, would you like to hear it? Yes. I didn't hear you. Would you like to hear it? Yes. Okay. Well, there I go. Okay, I'd like to sing in Basque, which is the language spoken in the Basque country where I live, in the region of France and Spain. Egun sentia oian, goizero da sortzen, maitatzeko girela,
Eta bideoan ikusi duguna, Carol Phillips da, Caroline, estatu batuarra sortzez, baina gaur egun Ipar Euskal Herrian bizi dena, interneti biziki lotua, interneti lan egiten duen enpresa bateko kudeatzailea da besteak beste, eta bera izan da TED jardunaldi hau Euskal Herrian lehenbiziko aldiz antolatu duena, Miarritzen izango da ekitaldia, eta bertan pakea izpide dutela eta pake giroa jendetza batuko da. 250 lagun baino gehiago eman du izena, eta besteak beste musikariak ere ongo dira, Oreka Teisakoak edo Amaren Alabak edo Michel Dukau bera besteak beste, baina guri atentzioa deitu digu, gonbidatuen artean Jamendo sortu zuen sortzailea dagoelako, interneten ezaguna da berau, eta guk ere arreta jarri dugu, hemen ikusten duzuen Mutil hori da Jamendoko sortzailea, eta Euskal Herrian izango da zer eta musika partekatzeko eta musika librearen gune den Jamendo horri buruz, eta musikak eta pakegiroak zertan laguntzen duten esateko. Bai, Miarritzetik hurrengo asteetan ere Bilbon egingo dute beste bat, eta adi egongo gara horretara. Eta hau izan da gure 22. saio honek eman duena, ikusten duzue, eguraldiaz edo giroaz ere hitz egin dezakegula. Eta bukatzeko, Goienak, berak, atzo eginiko lip-dub bat, fresko edo bero-bero, Arrasatetik, Euskal Herrira eta mundura, modan dagoen lip-dub horietako bat. Hurrengo zer arte lagunok eta egongo gara. Zeru ez dakabizen kuatrikomietan, bideoko izarra internetek hildu, zu entzun nahi zaitugu ez zaitez isildu. Zutaz ari bagara, gutaz ari gara, pantalla batzen sartzen ezaren baiara, silikonazko berben espamoianean, helburu bat daukagu demagoienean. Comunica.